Jaio aurretik, dagoeneko besteak ez bezalakoa zen. Arrosa zen eta besteak zuriak ziren. Monstro arrosa handia zen eta besteak txikiak ziren. Edozein huskeria zela eta egiten zuen irribarrea, baina besteei mokoak galarazten zien aurpegia alaitzea. Bizi ziren lekuan dena zen zuri kolorekoa, zerua hodei handi batek estaltzen zuen. Zuhaitzak, etxeak, baita lurra bera ere zuriak ziren. Ezkutaketan jolastean, munstro arrosak beti galtzen zuen, eta zuhaitzetara igotzean, munstro arrosa erori egiten zen. Gaua iristean denak etxera joaten ziren lo egitera. Baina munstro arrosa bere etxean ez zen ez sartzen, hura besarkatuz hartzen zuen lo. Eta beste leku batzuk aurkitzearekin egiten zuen amets. Ariketa egun batez, beste leku bat bilatzera ausartu zen arte. Munstro arrosak bidaiatzeari ekin zion. Utzi zituen hodei zuri handia, zuhaitz zuriak, etxe zuriak eta beste guztiak. Munstro arrosak mendiak zeharkatu zituen bizikletaz. Itsasoa gurutzatu zuen paperezko ontzi batean eta bestaldera heldu zenean buruan jarri zuen kapela gisa. Basamortu bat igaro zuen non ohitura zen egunez lo egitea eta gauez berriz abestea. Eta joan ziren egun asko, gau asko, egun asko, gau asko, eguzkia ikus zitekeen leku batera iritsi zen arte. Batzuetan euria egiten zuen, eta beste batzuetan ortzadarra agertzen zen. Leku hartan ezagutu zuen jende berria benetan zen berezia. Pilota piztia, oinez egin beharrean, biraka zebilen lurrean. Txori horia, gai zen hegaldatzeko eta kantatzeko. Hiru begiko igela. Jauzi egiten zuen ero, begiztatzen zuen bazter oro. Munstro urdina. Bereak beso luzeak baitziren, besarkada handiak ematen zituen. Egun osoa egoten ziren barrez eta jolasean. Eta gauez lo egiten zuten bere etxeetan. Munstro arrosa leku honetan geratu zen bizitzen, eta irribarre egiteari ez zion sekula utzi.